Galdera batzuk prestatu ditut. Nork aditz sistema osoa indikatiboko orainaldian. Aupa lagun, gaur informazioa eskatu eta eman egingo duzu. Ingurako azalpen bideo batzuk ikusi badituzu, ezagutzen nauzu, ezta? Ni irakaslea naiz. Eta zu ikaslea zara. Baina nik zu ez zaitut ezagutzen. Gauza gehiago ikasi nahi dituzu nirekin? Aurrera! Bideo honetan Aitorren amona, Juani, ezagutuko dute YouTubeko jarraitzaileek. Begira, jende asko eskatu dit. Eta azkenean, hemen duzue, nire amona. Amona, agurtu jarraitzaileak. Kaixo, kaixo. Amona, nire YouTubeko lagunek zu ezagutzeko galdera batzuk prestatu ditut. Galderak? Ze galdera? Oso errazak dira. Esaldi batean, nor eta nork kasuak daudenean, aditza nork sistemakoa izango da. Dagoeneko ezagutzen dituzue forma batzuk, eta Aitorrek ere esan ditu. Hemen duzue nire amona. Adibide honetan, nork da zuek. Eta nire amona nor. Hau ere esan du Aitorrek. Galdera batzuk prestatu ditut. Kasu honetan, nork da nik. Eta zer galdera batzuk. Bi kasuetan, objektua hirugarren pertsona da. Lehenengoan singularra, amona, eta bigarrenean plurala, galdera batzuk. Baina nor ez da beti ura edo haiek. Ni, zu, izan alda. Adibide batekin ikusiko dugu. Guk zu ezagutzen zaitugu. Kasu honetan, nork da guk. Eta nor zu. Beraz, guk zu ezagutzen zaitugu. Beste adibide bat. Zuk ni ezagutzen nauzu. Nork zuk. Eta nor ni. Zuk ni ezagutzen nauzu. Eta hirugarren adibidea. Nik zu ez zaitut ezagutzen. Nork nik. Nor zu, kasu honetan, ez zaitut ezagutzen. Nola eratzen dugu nork sistema? Hasteko, nor zer marka jarriko dugu. Ondoren, erroa. Nor, singularra bada, u, eta plurala bada, uste. Eta amaitzeko, nork. Aurreko adibide bat hartuko dugu. Zuk, ni, ezagutzen nauzu. Nor, ni, beraz, na. Erroa, kasu honetan, ni, singularra denez, u. Eta nork, zuk, beraz, zu. Nau, zu. Ikusi orain nola aldatzen den erroa beste adibide honetan. Guk zuek ezagutzen zaituztegu. Nor zuek. Erroa, kasu honetan, plurala da. Beraz, uste hartuko dugu. Eta nork guk. Beraz, gu. Hortaz, zaituzte gu. Zein da nork eta zein nor esaldi hauetan? Zuk ni ezagutzen nauzu. Zein da nork? Zuk. Eta nor? Ni. Hemen duzue nire amona. Zein da nork?
zuek, eta nor, nire amona. Eta nor plurala bada, adibidez, nire lagunak, hemen dituzue nire lagunak. Ezagutzen zaitugu. Zein da nork? Guk. Eta nor? Zu. Eta nor plurala bada, adibidez, zuek, guk zuek ezagutzen zaituztegu. Esaldian nor eta nork deklinabide kasuak agertzen direnean, aditza nor-nork sistemakoa da. Nor-nork aditz sistema. Aio, lagun!